Egunon, kaixo guztioi eta ongi etorri TFG-TFM Mondragon sarietako zuzeneko berezi hauetara. Dakitzuen bezala, TFG-TFM Mondragon sariek 21. mendeko erronkei erantzuna ematen dien gradu eta master amaierako proiektuak saritu nahi ditu. Beraz, ekaina uda aurretik ekaina uztailean edo orain, iraileko azkenengo aste hauetan zure proiektua, gradu eta master amaierako proiektuak unibertsitatean defendatu baldin badituzu edota Mondragoneko kooperatiben egunerokotasuna edo bere erakundeen egunerokotasuna ezagutu nahi baduzu, gelditu zuzeneko honetan gaur bereziki mundukide ezagutzeko aukera izango dugulako. Mundukidek ze motatako proiektuak bultzatzen dituen, nolakoa da mundukideekin kolaboratzea, ze lan mota, ze profil mota bilatzen dituzten, guzti hortaz jarduteko aukera edukiko dugu minutu gutxitan. Baina aurrez gogoratu TFG-TFM Mondragon saria 2025 edizio honetan, oraindik garaiz zaudela zure proiektua aurkezteko, irailaren 30 izango da azkenengo eguna zure proiektua aurkezteko eta 8 kategoria desberdinetan sarituko ditugu proiektuak. 5 kategoria tematiko eta 3 zeharkako. Zeharkako horietakoa da, hain zuzen ere, mundukiderena. Eta hortako, gaur hemen gurekin daukagu, Beñat Arzadun, komunikazio eta gizarte eraldaketako hezkuntza arduraduna mundukiden. Minutu gutxitan gurekin izango da Beñat, egunerokotasun hori kontatzeko. Eta beraiek, inor atzean utzi gabe, mundukide saria inpaktuzto sozial handiena duen proiektuari bezala, titulatzen dute TFG-ko kategoria hau. Horrela munduko herritar garela gogoratuz, dela osasunean, kliman, digitalizazioan edo bestelako esparruetan, munduko 8.000 milioi pertsonako inor atzean gera ez dadin ekarpena egiten dien proiektuak saritzen edo bilatzen ditu ez. Eta bereziki, ondorengo ezaugarriak dituesan proiektuak bilatzen dituzte mundukiden. Ikusmira orokorra, lehentasunezko onura eta lekuko protagonismoa bilatzen dituen proiektuak. Baina, sarietan sakondu aurretik, Beñatekin hitz egiteko tarte bat hartuko dugu. Kaixo, Beñat? Bai, kaixo zuri ere. Mila esker, zuzeneko honetara gurekin elkarrizketa edukitzeko aukera emateagaitik. Eta esan dutan moduen, mundukide kasu honetan inoratzean geratu ez dadin, bai ikuspenea, leku desberdinetan, esparru desberdinetako proiektuak, gradu eta master amaierako proiektuak saritu nahi ditu, baina hor atzekaldien entzuten dauen norbaitek esango badeuke zer da mundukide edo nortzuk diez mundukide, nola azalduko zeunke mundukide? Bueno, lehenek etoen mundukide garapenerako gobernuz kanpoko erakundea da. Hau da, elkarte behar da, eta bere helburua munduan zehar garapena sustatzea edo egoera nekezenean dauden personentzako garapen aukerak sortzea da. Horixe da mundukide, honetan baditu 25 urte, gutxi gora bera, eta hainbat proiektutan gabiltza lanean. Bi handienak eta zaharrenak Mozambikekoa eta Brasilekoa dira, baina Kolonbiantakoa dorren ere gabiltza lan batzuk egiten. Hemen arrasaten kokatute zauezie, baina zuen bizio horrekin, zuko ondo esaten duzun bezala gure zilborretik irten eta inoratzean geratu ez dadin, hainbat proiektu garatzen dituzue, Mozambiken eta Brasilen batez ere. Azaldu dauzkuzu zeintzu dezen proiektu horrek, edo esanguratsuenak, 25 urte honetan hainbat proiektu garatu dituzu, baina zeintzu dezen mundukideek momentu honetan dituen proiektu nagusienak? Bai. Lehenik, aipatuko nuke, gure lantalde gehiengoa proiektuak dauden lekuetan daudela. Ofizina zentraletan talde txiki behar da. Gehiena programatan dago. Eta zeiten dugun, gure lan esparrua noleta esateko lana da. Hau da, badaude ONG-ak, badaude gobernuz kanpoko erakundeak, hezkuntza arloan lan egiten dutenak, osasun arloan lan egiten dutenak, genero gaitan lan egiten dutenak, inguru giro gaitan lan egiten dutenak, gure arloa lana da. Horrekin zer esan nahi dugun?
Mundua pixkat ulertzeko zeiten dugun. Munduan 8.000 milioi personagea. 8.000 milioietatik 1.000 milioi aberatsagea. Toio gugea. Europa, Ipar Amerika, Japon, eta bar. Atzekaldetik berriz badia beste 1.000 milioi oso behar gorrian bizi direnak. Eta badu beste 2.000 milioi behar gorrian egon gabere nahiko nekez bizi direnak. Eta 3.000 milioi horiek dira, funtsean, Sahara azpiko Afrika eta Asia hegoaldea. India, Bangladesh, Pakistan, Afganistan, inguruak nagusiki. Eta gero erdian gelditzen dira, beste 3.000 milioi diala beharrean egon gabere, gu bezalako aberatsak ez direnak. Amerika, Magreba, Asia erdialdea, Asia, Txina eta inguruko herri horiek. Bueno, baina hori azalduta, bigarren azalpena. Munduan, esan dut 1.000 milioi behar gorrian daudela eta beste 2.000 milioi nahiko nekez. Baina hori ez da lan egiten ez duelako jenderrek. Jenderrek izan ere, gehienak, Europarra baino lan gehiago egiten du, lan nekezago egiten du, gazteago hasten da lanean, hil arte egiten du lan, ez dauka jubilazio da antzeko deus, arazoa zein da, arazoa da lan egin bai, baina lanak ez diela etekinik ematen. Lanetik esfortzu handia bai, baina fruitu gutxi lortzen dutela lanetik. Gu mundukideren zeregin nagusia, pertsona haiekin batera, lanetik probetxu ateratzeko aukera berriak sortzea da. Horrek esan nahi du igual, lana modu desberdin batean egitea, teknika desberdin batekin egitea, edo modu desberdin batean antolatuta egotea, edo produktu desberdinak egitea, edo merkatu desberdinetara bideratzea. Kontestu horren barruan, badiez, bi programa nagusiak Brasil eta Mozambikekoa dira. Brasil, garapen maila ertaineko herrialdea da. Brasil ez da herrialde azpigaratu bat, baina Brasilen barruan desberdintasun handiak daude, eta badaude gizatalde zabalak, justu xamarre bizi direnak. Eta batez erari MST izena duen elkarte handi batekin, 100.000 persona batzen dituen elkarte batekin, eta dauzkate kooperatiba mordoska. Tornaritzen dira, kooperatiba horiekin batera, balen esan ditudan gauzak, kooperatiba beste modu batera nola antolatu, teknika desberdinak nola erabili, o teknologia berri bat, o produktu berri bat, o merkaturatzen modu berri bat, horrelako lanak egiten ditu. Mozambike berriz, Mozambike da mundukideko programarik aintzinakoena, handiena, eta han bai da, herrialdera bat azpigarratua da, askoz beharra handiagoak eta sakonagoak dituena, gizartearen antolaketan eta baliabide gutxiago dituena, eta batez ere nekazaritzan egiten da. Nekazariekin lan egiten dugunan, baina helburua berdina. Nekazariek egiten duten lanak, eman diezaiela etekin pixka bat beuren bizimoduak hobeagotu izateko. Eta bizimodua hobeagotu zer da? Omen eskolako gastuak ordaintzeko gaitasuna edukitzea, osasun gastuak ordaintzeko gaitasuna edukitzea, nahiko janari eta janari txukuna erosia alizatea, etxea pixka bat txukundu alizatea, eta horiek diordun lanari etekin ateratzeko aukerak sortzea hori da gure zeregin nagusia. Bueno, mi esker, bainat, munduko geografia beste betaurreko batzuetatik, edo beste ikusmira batetik azaltze gaitik, eta nik uste dut lanaren balio hortan, bat egiten dugula baite berez Mondragonek eta mundukidek proiektu honetan, sakonduz eta ulertuta erronkak oso desberdinak izango dizela Brasilen eta Mozambiken, zeintzu diez hurrengo urteetara begira, ikusten duzu esan, erronka nagusiak bi lurralde edo bi proiektu horretan. Erronka orokorra da erakunderena eta erronka nagusia zera litzateke urte hauetan gauzak egiteko modu desberdin asko saiatu ditugu gauza bat bestea eta gauza asko ikasi dugu. Eta honetan ari gara norrei iraganean ere egin izan dugu, baina sistematizazio berri bat egiten ikasitakoaren bidez hurrengo urtean oraindik ere eraginkorragoak izango dian proiektuak zabaltzeko asmo. Hori da daukagun erronka handia. Ikasi duguna hori kapitalizatu eta geroz eta proiektu eraginkorragoak egitea. Eta hortan, kapitalizazio hortan, zer motatako pertsonak edo zer profiletako pertsonak bilatzen ditu mundukidek ulertzen du batipat
bertan ez, lana egiten duzuen loki horretan ez lanien jarduteko. Ezaugarri pare bat bilatzen ditugu. Ezagutzen aldetik, mundukideen izaten dira, o enpresa inguruko ezagutzago dituen jendea, kudeaketan, personalen, finantzatan, marketingan eta bar, baina baita ere nekazaritza arloko ezagutzago dituen jendea. Hori izango da ezagutza esparru nagusiak horiek dira. Baina gero, hori bezain edo garrantzitsuagoa aktitudea da. Personaren beraren motivazio eta aktitudea. Ezagutza teknikoa bezain edo garrantzitsuagoa. Gaitasuna edukitzea oso ingurune desberdin batean txertatzekoa, gaitasuna edukitzekoa bestentzako eskuragarri egoten eta bestentzako lagungarri egoten invasibo izan gabe, gaitasuna edukitzea gauza batzuk erakusten dituzun aldi berean besteengandik ikasteko, bi gauza horiek bereiztuko nituzke. Ezagutzen aldetik basan dudana, batez ere enpresa, nekazaritza bi horiek lirateke arlo nagusiak, baina aktitudeak dira ezagutza bezain garrantzitsu behintzat. Eta mundukidekin kolaboratzeko bide bat mundukideko lantaldien parte izatea da, ez? Langile bihurtzi eta kanpora juti ez, proiektu horreri gorputze emate edo laguntzera, baina badukezu beste kolaborazio bideren bat mundukideko kide izateko edo proiektuekin bat egiteko? Mundukideen parte hartzeko bide nagusiak irudia. Barda, kooperante joatea. Bestea da, diruz laguntzea. Bazkide egin eta diruz laguntzea. Eta hirugarrena da, batzutan, Europan bertan, baditugu behar batzuk, bolondrez bidez egin aliratekenak. Adibidez, administrazioan, adibidez, informatikan, edo komunikazioan bertan. Orduan, bide nagusiak horiek dira. Europan, bolondrez bezala, azpiegitura orokorreko administrazioan parte hartuz, baina ez da administrazioak errek esan dute, informatikan ere behar esanguratsuak edukitzen ditugu, baita ere komunikazioan, itzulpenetan, hori bigarna eta hirugarna kooperante joate hiruia. Kooperante, voluntario eta diruz laguntzea, horiek dira bide nagusiak. Vale. Eta kolaborazio bide horretatik aratau, hemen eta komunikazio bide hortan, eta zuen proiektua bera ikustarazteko bide hortan, parte hartzen duzu TFG-TFM Mondragon sarietan, zeharkako kategoria zehatz batetan, inpaktu sozial handiena gauzatzen duen proiektu batetan, zergaitik parte hartzen duzu, edo zergaitik gainera, ikasle batek emon biherko leuke izena, kategoria horretan. Hor bi gauza daude, batetik da ikaslearen motivazioa, banigarro ikusten dut, ikasle batek azkenean ordu mordoskatxo bat sartzen ditu bere ikasketa mailerako proiektua egiten. Eta lan horrek kajoi batean gelditzea baino, beste erabilpenen bat eduki albalu, uste dut oso pozgarria dela personaren zego, nik ere bere garaian egin nuen nire ikasketa mailerako proiektua, eta askoz pozgarriagoa da norbaitek hori baliatu alizatea edo interesgarri eriztea, nota bat jaso eta kajoian sartu besterik egitea baino. Eta gure aldetikan motivazioa, nagusiki, oain arte igual iristen ezkinan leku batzutera iritsa, unibertsitate berri batzuekin kontaktu egiten saiatzeko baliatu dugu aukera, eta hortik jende berria ezagutu, jende berriak gu ere ezagutzea, hori da motivazio nagusia. Oso ondo ez, eta igual bukatzen jute aldera baitebe, entzula asko, seguraski ez di ikasleak, ez deukie gradua eta masterra mailako proiektu bat, mundukidekin harreman hori hasteko eskusa moduen, baina profesionala diez eta ez, zuk aipatu zuzen gaitasun edo motivazio pertsonal horrek euki alditu ez, mundukidekin kolaboratzen hasteko, ze bide egon aldiez gaur egun harreman hori hasteko mundukiderekin? Hor onena deitzea da. Webgunera, mundukide.org webgunera joan, handaude telefonoa eta denak, eta onena, personak interesa baldin badu, lasai arren deitu, bera alako naiz, bekixo ezagutu nahi nuke mundukide, nik alako esperientzia dut, edo alako borondate daukat, edo alako gaitasun daukat,
eta hor hitz eginaz, modu txukunena hori da. Hor bilatzen dugu pixkat, hortan erakundeak ze behar duen, personak ze gaitasun duen, hau ze disponibilitate duen, eta modu horretan iristen gara zerbait zehaztera. Oso ondo orduen ez, mundukide.org webgunean sartu eta horre ongo litzateke zuekin kontaktatzeko, bai telefonoa, emaila eta ez, hori da. Guztiak. Onarte, tarte bat itxiko dut, horre bat amatek galderaren bat baldin baduko zuri lusatzeko, pentsatzeko eta idazteko, gogoratu, gaur beinatekin eukitako elkarrizketa hau TFG-TFM Mondragon sarien baitan sartzen dela, mundukidek babesten daula kategoria beresi bat, gaina gure bihotzetan dauna, dela benetan proiektu horrek inpaktu sozial bat eragite, gure ingurune zabali den, beinatek esan da moduen 8.000 milioi pertsona dukoguz, behar desberdinekin munduan, eta horre ekarpen bat egiteko proposito hori eukitzea. Hemen jarriko dugu txatean estekan, TFG-TFM Mondragon sarietara apuntatzeko, eta gogoratu baitebe, sakondu nahi baldin dugu, bai teknologian, zibersegurtasunean, edo jasangarritasuneko gai desberdinetan, Shaking Hubeko proiektua badeukegula, eta hor tipe bai, kontaktatu aldo zuela, bai Mondragon eta bai mundukiderekin bai, hainbat aliantza edo proiektu gauzatzeko. Eta binat, onarte, eskerrik asko, mila esker gurekin partekatze gaitik hau, lehen esan moduen, mundua beste betaurreko batuetatik begiratzeko aukera eman dozkuzu. Ni gelditzen zuk oindala aste batzuk esandako gure zilborretik aratau begiratu behar dugu, eta askotan hori koste jaku, eta nik uste gaur pista batzuk eman dozkuzu zela, hortan ariketa hori egiteko. Así que mila esker, eta edo zer gauza, akizue mundukidekin konektatzeko, beinatekin kontaktatzeko, mundukide.org elbidean sartzea. Mila esker zuri.